Kaixo gazetaguneko lagunak, gaurko bideo tutoretzan formakuntza plataforman nola sartu inguruneko ikastaroak egin ahal izateko ikusiko dugu. 3 sarbide aukera ditugu. Izenen batean jasotzen dugun posta elektronikoko estekaren bidez, gune pertsonala erabiliz, edo ikaskuntza plataforman sartuz. Lehenengo aukeran, jaso dugun posta elektronikora sartuko gara, eta ikastaroko sarbideko URL-ean klikatuko dugu. Hurrengo pantaila ireki ondoren, bertan gure kazetaguneko erabiltzea eta pasaitza ipini beharko ditugu. Behin eta hauek beteta, sartu sakatuko dugu. Zuzenan izena eman dugun ikastaro irekiko digu eta edukira sarbide izango dugu. Bigarren eta hirugarren moduetan, lehenik, kazetaguneko webgunera sartu beharko dugu. Webaren orrialde nagusian, goiko atalean, nire kontuan sakatu eta zabalgarrian hasi saia hautatu. Kredentziala sartuko ditugu gune pertsonalean sartzeko. Barnean, nire ikastaroak aukeratu eta oraingo ikastaroak atalean momentuan ditugun ikastaro aktiboak ikusiko ditugu. Ikaskuntza plataformarako sarbidea sakatu, hirugarren aukeran kazetaguneko web orrian nire kontua sakatu eta zabalgarrian formakuntza plataforma aukeratu. Hurrengo orrian erabiltzaile eta pasaitzaren atala bete ondoren sartu sakatuko dugu. Behin plataformaren barruan, goiko menura joango gara eta nire ikastaroak hautatu ondoren izena emanda gauden ikastaro edo ikastaroak agertuko zaizkigu. Orain, goazen formakuntza plataformaren funtzionamendua ikustera. Ikastaroak atala ezberdinak ditu. Ikastaroaren metodologia. Bertan ikastaroaren metodologia zein den azaltzen du, atal teorikoan eta praktikoan datza. Kalifikazioak eta ziurtagiriak. Kalifikazioak aldakorrak izan daitezke ikastaroaren iraupenaren arabera. Komunikazio kanalak, 3 aukera ditugu. Foro orokorrean behar dugun guztia kontsultatu ahalko dugu. Tutoretza virtualak Team bidez egiten dira astean behin. Posta elektronikoa zalantzak argitzeko erabil dezakegu. Ikastaroaren hurrengo ekitaldiak ikastaroan zehar gertatzen diren abisuak dira. Ikastaroaren edukia, informazioa ikastaro orduen arabera aldatzen da. Azkenik eduki teorikora nola sartu ikusiko dugu. Horretarako kontsultatu nahi dugun gaian sakatzen nahikoa da. Horriz pasa ahal izateko, goiko aldeko gezurrin erabiliko dugu. Erdian teoria izango dugu, irudi, bideo, esteka eta barrekin. Eskuinean edukien taula topatuko dugu aurkide formatuan. Goiko aldeko gizu grisa erabili ahalko dugu gaitik ateratzeko, edo ezkerraldean hurrengo gaian klikatuz. Amaitzeko galdetegira sartu ahalko gara. Hemen ikastaroan ikasetako ezaguerak proban jarriko ditugu. Hemen galdera guztiak erantzun ditugunean, amaitu saiakera eta amaitun sakatuko dugu. Berehala lorturiko kalifikazioa ikusiko dugu. Ikastaroan zehar ariketa praktikoak egin beharko ditugu. Ariketa hauek orokorrean plataformaren bidez bidaleko dira. Horretarako, ariketaren estekan sakatuko dugu. Entregarako argibideak ikusi ondoren, editu bidalketa hautatuko dugu. Laukian erantzun beharko dugu edo zereginaren fitxategia atxiki beharko dugu. Aldaketak gorde eta zeregina bidaliko dugu. Hau da dena gaurkoz, bideoarekin lagundu izan espero dut. Bideo gustatu bazaizu, emaiozu gustuko dut eta arpidetu zaitez gure kanalera tutoretza gehiago eta barko. Hurrengora arte!